Bai, gizonezkoko mutilek, bueno, ja, asumituak gaula, grazioso izan gaitezkela. Eta, igual emakume gonezkei, igual haien lanketare inbiarko luekena, eh? Ez da gizenek erabakitzeo, no, nundik iztean, baina bai, grazioso izate hori, o humorea jotzeko tendentzi gutxio daukela. Gizon ohituta egon da beti berba egitera, orduan ez da inoiz auki lotxarik berba egiteko, baina andrazkoak beti egon garenez isilpean, ba, gero zoazenean txiste bat kontatzera norbera ere sentitzen da, oi, ze txarra nazen. Kolektibo bezala hartuta emakumeak umore asko egin du. Asko. Zeren, sufrimendu asko jasan du. Nun egin du. Ba, seguruenik beraien artean, txoko txikitan, ez? Ba hori, emakumeen artean. Baina gero, plazan, publikoan edo jendearen aurrean, pues noski hori gizonen eremu bat izan da. Seriotasuna, Eliza, claro, segun gero ze garaietan egon garan. Orduan zure formalidad eta zintzotasun guztia emakumeentzako, claro, zer da, geldik estatikoak egon. Osea, eske zeate subalternidadea eta zaudete hor gizona laguntzeko eta umeak zaintzeko eta daude ze parrain behartzen duen hor jendean aurrian. Orduan, dago historio hori de emakumeak ez daukate humorea. Eta orduan, eskertzen da pila bat, ba, humorea, humorean ikusten duzu zenean andrazkoak, ez? Eta joi, noski dago zela humorea egiten dakien andrazko asko, ez? Ba, baitu zukaldetan, auron artean, lehen juntetan zirenean, eta barre batzu potetako, eta hau kontau, eta bestea kontau, ba, salerosak egon dira beti. Baina gero ez dugu aukin, edo ez dugu aukin aukerarik hori ez supastarrean geratu eta plazara ateratzeko, ez? Ahi ez, gai eskatologikota, ez? Gizone bauke, soltura, ez? Mukoat, ez dakit, eh? Claro, egin daitekela kakakulo pedopiz, porque gizonezkoak egiten dituzte kakakulo pedopiz pila bat. Baina desberdin epaitzen dira. Desberdin neurtzen da, osea, humore ez mamitsua gizonezkoengan, pues jajajaja, emakume batengan, que ordinaria, que soez, que tal, que cual. Ez dakit diten, baina hau baldin bada, feminitatea, claro, es que igual komikoa izateko beste apurtu in behar dezu justo edertasunaren rola ausartu in behar zera, bai, eh? Ni neu, ni ez zitua izan naiz obedientzian eta izilik egoten eta, bueno, batez ere horretan, ez? Eta horrek zer dakar, ba, zure autoestima. Azkenean, pentsetot, batzutan nire kasuan, okerrena norbere beldur hori dala, ez? Inseguridade falta hori. Momentu baten izan ezteke graziosa, baina ez daik paiasa izan, orduan parrein hazi behar dut, baina ezin dut gehiagi parrein hazi, zen egoki, osea, neurrin zehatu behar dut. Eta horre, zaldiak daude, ez? Parrasko egiten du, pues, badak, pues, ezkentzuntun xamarra da, ez du parreik egiten amargatu bada. Azkenean egiten degula ere, beti dago esaldi bat. Ni kontuatzen naiz, ba, bertxon mundun genpiltzen, eh? Bertxon mundun da noia graziosok, ingeniosok, eta oso listo da nok, eta orduan humore fina ite dut, eta orduan txiste bati zazpi buelta eman zaizkio, eta, bueno, ba, edo hoi da pixkate gure jarrera, ez? Bertxon munduko juntatze ganen, edo hoi uste du behintzen. Eta hor radio ez behi gertatzen zala protagonismoa ia erabat mutilek hartzezuela konversazioan gidaritzan, humorian. Alde honak eta txerra azkaz, ez un neska bezala, beretan zozek graziosoa esate bat zuk, ezak eto doble grazi. Zozek graziosoa esan dezulako, eta gaina neska izan da, eta ez zaizunen tokatzen olako zerbait esatea, ba, baliteke efektu doble egitea. Baina azkenen, ni banek inor perfil bajo nintzala humore atletik. Ondoko ebe esan nizkiola, baina nik enun, eta aldea hundien botako Jesukristona. Baina ez da gertatzen askotan, ondoko ahi esate zen iola, bajutik, grazi egite zion, baina orduan beha botatzen altun, ez? Baina askotan gertatzen zen gozoa da. Humorearena, humorerik ez daukagula sinistea, edo gure humoreak ez dula, ez dira danei graziarik egiten, orduan giro feminista baten egin dezakegu, baina
beken egiten baldin badezu, ba, igual ez dauka gizontasun jakin batetik egindako umorea daukan grazia bera. Ze zaila da hortik betiko harreman eskema eta iruditegi eta txistetatik kanpoko zerbait itea? Bai, ba, umorea egiten dalako umorearen gainean. Eta zakilari buruzko 10.000 txiste entzun ditugulako danok eta aluari buruzkoak oso gutxi. Eta orduan, azteko ba, jendeak, publikoak ez du oso ondo ulertzen, zertan ari zeran, ezpaldin badago aurretik eraikitako kodigo bat. Gaur egun askoz ere saio feminista gehiago egiten ditugu, edo kontestu feministetan saio gehiago egiten dira, eta ez da kasualitatea izan da iraultza bat alde horretatik. Osea, lagundu digu gure kodigoa sortzen, inoiz esangabeko hitzak esaten. Claro, gai bat jartzen da, bale. Eta gizonen personajea banikoan zenbat bide daude? Ba, hauek okurtzen zaizkigu, 7 bide igual. Eta emakumen abanikoan, eta zitzen egon okurritzen. Zenbat estereotipo daude emakumeenak? Ba, askotan gutxi izaten dira emakume eta zauden estereotipoak, eta askotan da laburtzen dianak ama Virginia puta eta ama Virginia puta eta sorgina. Eske, sentitzen dut, ez orduan, iai aukeratu behar duzu, bale, jendiantzako zizango nahiz, ama Virginia, osea, bertsio korrektua, ideala, ze emakume eredugarria, ze izango nahiz, puta, saietuko nahiz da lehenengo bertsotik edo aldamenekoak egin seksu kontuko txistia hartzen, bide hartzen duten, edo sorgina izango nahiz, gaizki ikusita dauden gauzak eta emakume baten gandik espero ez dianak eta inkorrektua dianak oie botako ditut, bale? Hiru horiek, bai, eta hortik aurrera zer, eta gizonetan, pues bueno, bide gehiago ikusten zian orduan, eta orain iruditzen zaidu, bueno, emakume ez bakarrek osatutako saioak, eta emakume bat baino gehiago, eta orduan emakumeekin, ba, aukera ematen dula sortzeko estereotipo desberdinak, bide desberdinak, ez dakize, oain, horrek, eskatzen du denboratako lana, referentzialtasuna sortzea, osea, estereotipo bat sortzea, asko kostatzen da sozialki, ez? Ba, ez dakit, gaia baldin bada, ze esango zenioke zure klitoriari? Hori kantatu dugu, ez da kasualitatea saio baten, eta ez dago izan zen, saio unkigarri, zoragarri bat, ez? Baina, karo, ba, hori txapelketa nagusian, ba, ez da, oraindik ez gaude hor.